Badator ego berria, badator olentzero garaia, eta badator gabon gaua, urteko gaurik luzeena. Mariren mirariei eta guratxari begira gaude, eta alde guztietatik guri begira dago olentzero. Leku askotan bizi da Mariren magalean, baso guztiak dira eta Mariren baso, basoa non Marian. Basoa hitz egiten ari da. Zuhaitzak, txokoak, harriak hitz egiten ari dira. Eta esaten du Mariren zerbitzari bat joetake lanean jardun dela. Txondorra egiten, dena txukuntzen eta apaintzen, opari eta janariak biltzen. Urtero bezala, olentzeraren bisita izango dugu. Nondik? Batek daki. Uzterretik? Erniotik? Gauza zera da. Elosegi parkean ere txoko bat prestatu omen duela. Bai, Tolosan. Hainbat arrasto ikusi dituzte han eta hemen. Krisleilu bana hartu eta goazen olentzeroren basoan barrena. Eta ez aztu, berari idatzi dioztun gutuna ekartzea. Haren etxolako mai gainean utzi ahal izango duzu. Zatoz abenduak 16-tik 23 bitarte Tolosako olentzeroren basora.